Eta Teodosiok Aralarko mendietan bizi eta ibili izazi zuen beri penitentzia. 7 urte bazaramatzan zigorra betetzen, baina hasieran bezain berri eta trinko jarraitzen zuen kateak. Behin batean ordea, leize zulo batera, urbildurik izugarrizko hotz bat entzun zuen eta... Une hartan bertan, eren zuge beldurgarri bat, azaldu zitzaion bere 100 urteko lotatik esnatu berria. Goze zen eren zugea, Teodosio ikusirik, arengana abiatu zen, estan batean iristeko prest. Gizon gizajoa, osta, osta, zen mugitzeko ere gauza, penitentziak eta zintzilik zaraman kateak, ahulduta. San Miguel! Hasi zen oiuka eren zuge ikustean. Lagun iesadazu, San Miguel! Haren oiua zeruan entzun zuten, eta jainkoak esan zion arkangeluari. Miguel, lurrean deika dituk! Zurekin ez bada, nik ez naiz jaitziko erantzun zuek, ark. Horrela bada, jaitzi zen San Miguel, jainkoa buru gainean zuela, eta eren zugearekin borroka aritu ondoren hilegin zuten. Piztia hilelurrean erortzearekin batera, Teodosioren gerriko katea ere, eten eta lurrera erori zen. Laguntza horren eskerronez, Teodosio goñikok eta bere emazteak San Miguel in excelsis santutegia, eraikitzeko agindua eman zuten. Gaur arte. My decision, this sword I wield, the thrill for power is not in me, so please don't judge me, I am what I am, don't leave me desolate between light and dark.